Epa, kaixo, zen zaudete? Ongetorri nere kanalera, ongetorri ilargiren kanalera. Hementxe nago nio jokuan demoakin. Ez dakit pasako duten demo guztia, baina bueno, saiatuko gea. Ea noraino iristeian. Astebukaera egondu da irekita, zabalik jolasteko demoa. Nila igandean nahi naiz hau grabatzen, beraz, bueno. A ber, noraino iristeko kapazan nahi zen. Bara. Vale, ¿quieres empezar tutoriala? Ez. Venga, guazen. Hattori Hanzo. A ver, la aldea de Futamata, en la provincia de Totomi, se asienta donde confluyen los ríos Tenju eta Futamata. Esto, unido a su proximidad con la ruta de comercio, la convierte en un enclave único para el ejército de Tokugawa. Es Tokugawa. Aunque la poderosa familia Takeda se hizo con el control de la zona, Ieyasu logró recuperarla. Futamata también es famosa por ser el lugar donde falleció Nobuyasu, el hermano mayor de Ieyasu. Bueno, eta inguruko saltxikin eguneratu ondoren, asteia junio de 1600. Vale. Hemen santuaria daukeu. Momentez ez dakite zer asko ikin dezakegu. Subir de nivel. Buah, nada. Cambiar espiritu guardian, ez? Honekin gatzen naiz. Bueno, venga, va, baza. Vale. Eman gauza, carrera, vale, coger. Vale. Korren dezakegu. Eman gauzak mesedez. Cambiar arma. R bat. Vale. Momentu zonekin jugo naiz, uste eta alkantza handiago izango dula. Baina motelago moituko naiz. Pentsatzek. Vale. Emate ya da. Vale. Eman gauzak, atajo de objeto, cambiar atajo, vale. Vale. Coger. Vale, ahora horren bi daude. Venga, va. Ospa. Recupera tú. Ospa berriz. Indarri gabe datzen naiz. Hildia bilek. Eskerak. Un lirio en la mitad del verano. Pero ¿qué narices pasa aquí? Bazuk ez badakizu. Nahi ez galdetu. Vale. Hemendik nihua. Vale. Coger piedra espiritual. Igeltxo bat. A su vuelta, etxea. Así que quieres volver a casa, muchachito. Vaya. A ver. Ara. Patorrela. Ospa. Maiozu.
Bat horrela. Vale, deskantzatu. Faiatu indet, puta. Kozaba. Ara, hemen txeatu da. Jontxo. Atake bat ematen nahi jo. Bueno, txusten dugu. Rekuperatu pixkat. Zer unitu ziala. Ai, ema. Hasi beste ikena izen da, ja, atake kardiako bat eman gitu. Bale, hemen hartzeko daukagu. Hemen gauzak. Bale. Ea saltxorte batu ditzakegun kofre barruan. Bale, lanza de soldado raso, piedra espiritual... equipo, a ver, equipar. Hemen zer daukagu. Vale, ataque hacha negra. Momentu zonak ematen du gehien. Bai, ezkor hartukoet. Eta lantzan tokian, 50 gutxigo. Hacha hartu dugu ja, honek igotzen du. Beste lantza hartukoet. Arko moskete. Bale, eske mosketea bestean daukagu hartuta. Bale. Bale, aksesoriotan, amuleto de tierra. Jarriko du. Eta, guazan. Eta aldatzeko. Bale, aizkorak enjungo naiz. Bale, poliki. Preciso, a ver, disparo preciso, mantén el lobby. Vale. Ahora aurren bi gaiztu daude. A ver. Bat horrela. Naguruntzat horreko naiz. Borrokarako tokia izateko. Vale. Rekuperatu pixat. Oi hostia. Hil naiz. Berriz hasieratik hastea. Bueno, ba. Hemen gaude. Guazen. Nola defendatzen den. Omain. Venga, no. Vale. Guazen, gure gauzak errekuperatu behar ditugu, Hemendik. Txoina ergauza baten edet. Ekipo... Ekipo lehenengoan hartukoet. Bale. Eta guen. Bale. Behintzat bat hilko zaraz. Bale. Eman dit.
hiltzen dugu bestea, eta orain hemen daukagu goian beste bat. Vale. No gauzak. Vale, cuando las luces azules te rodean, tras un ataque, errola zapaldu, kia rekuperatzeko. Zut borrokatu nahi gauzak hartu nahi ditut. Vale, gure gauzak rekuperatzea ditugu. Hemen beste bat zaon. Vale, hauek aizkorakin noain erreziltzeia. Hemen barrukoa, jazta den hartuta. Venga, gozen. Hemen kontuz. Zer borrokatu nahi hartu nahi dut. Vale. Vale, ondo, bate disparatu diogu eta bestea erorin da. Baina ez dugu erotzen. Coger, elixir, vale. Bost ditu da honeko ondo. Gaur aurren demonillo bat. Vale, laguntza eskatuko diot gure animaliai. Eta guazen. Venga, man. Wow, putuz. Osta. Horretu, mesedez. Vale. Elixir bat gastatu dut baino hilda. Ez nuen hartu behar. Kontutan izan da hemen atzen santuaria ikustetela ja. Baina, bueno. Urduri jarri naiz. Bueno, iritsi gabentzat bigarren santuariora, recibir bendición de Kodama se ha desbloqueado. Vale, ondo. A ver, lehenengo gauza, subir de nivel. Igoko det cuerpo, resistencia eta fuerza. Zerbait gehiago uzten dit, bai. Espiritu? Igoko det... Indarra igoko det. Resistentzia. Venga, bai, indarra igoko det. Bai. Vale, puntos, abre el menú. Vale. Cambiar espíritu guardianes, hacer ofrenda. Vale, extender. Invocar visitante, recibir bendición de Kodama. A ver. Aumenta la cantidad adquirida en un 0%, aumenta... Vale. Vale, hau dako hau hartzeko aukera. Sí que hau jarriko du. Aumenta el índice de aparición de armaduras en un 7%. Vale. Eta guain begiratuko detea... Vale, personalización de habilidades. Nada. Ikusi nahi dut, a ber, zerbait daukagun. Soldado raso. Hemen. Daukaguna txarrago da, así honekin gatzen naiz. Ez daukagu ezer. Amuleto, accesorio bi. Hau. Efecto de estado, suerte, conseguida de yokai, vale. Rita, conseguida de yokai, vale, jartzen dugu. Jarri ditugu biak. Venga, a ber sortia emategun. Vale, santuarian egon gehanez, gaiztok berriz ateako zaizkigu, orduak lasai utziko ditut.
Eta horra juten naiz zitengo naiz. Poliki. Hartu mesedez. Vale. Ara. Zetxo txola. Bueno, santuaria hortxe daukagu. Onduan atetzea. Mira, guazen. A ver. Ya está, acabo estos momentos. Venga, va. Ospa. Vale, descanso pixka bat. Ema. Ara. Gauza gartza ditugu. Vale, deskantzatuko dugu pixkatez. Vale. Vale, hori hartzen dugu. Hemen gauza daude. Zelen ez ditut hartu. Eske ematen diturak beldur bat. Berriz zituko naiz. Ara, beste demonilloa. Txempixka gerturatuko naiz. Joder, roi hostia. Recuperatu. Buah, acabo. Acabo. Venga, bagoaz berriz. Etxigabe. Nire gauzak hartu nahi ditut. Ara, hau ez dut ikusi. Bala. Hemen nonbait hil naiz lehen, ez? Bale. El Kodami protege a su señoría. Al menos eso espero. Baini que bai. Por la torta. Ara. Venga tú. Buah. Está hartuko. Eman. Hala, deskantzatu pixkat. Wow, ospa. Joder, hilik berriz. Kabentzot. Eskertzeko gana da hiltzen zen bakoitzean kriston musika relajantea ematutela, jartzutela en plan. Izan pazientzia, lortuko ez dut noizbait pasatzea. Ai, ama, bueno, venga, va. Vale, nire espiritua rekuperatu nahi dut. Claro, ya ez daukat balaik. A ver. Har vuelta ematen. En plan, despistatu dago.
Igual despistatuta dago eta hor buelta mateo. Ez du buelta mateo. Bai? Igual usaitu inditola. Venga, va. Zer gaizki. Bai, nahiz ezerra gehiatzen. Venga, va, rekuperatu pixkat. Wow, qué liberada. Ay, ama. Tumba sangrienta. Hortxe uzten dut. Eta guazen aurrera. Ara, atarkia. Wow. A ver. Vale. Eman elixirrak mesedez. Ba, ez eman. A ver. Oh, beste geltxo bat. Gaixi txiki. Gaitxea. Baina erabat izorratuta nago. Ikuste zuten bezala, elixir bakarrakin. Ara, atakatzen nahi datu non baitetik. Ui, ama, sustua. A ver, aputatuko zu. Ara. Bene ematen. Bene ematen nahi naiz aber txupxate. Tipo... Antidoto. Vale. Azkeneko elixirra erabili dut. Hemengo ian nazkante bat zeon. Nola joan daiteke bere gana. Handik? Hemendik bera nahikoa. Cuenco de agua. Gauza pilatu mantentzen dizkit, baina nik elixirra nahi dut. Ui, ama. Que librada. A ver, non da unazkanti hoi? Nondi disparatzen dut? Bueno, bani joa. Ba, zer gaizki, a ver, armadura de cabeza. Ba, daukaten hobia da. Reducción de daños. Ki, biderbi, ba, paspare. A ver. Vale. Hau jarriko. Eta hemen. Eta honek, defensa ez zautziko et. Ba. Hemen oza berrea ditugu. Que ba, ezer. Denetik daukagu, baina ni nahi dutena elixirrak ez.
Bueno. A ver. Ez dituzten... atiendo. A ver... Harikotza da. Ara. Wow. A ver, atzetik. Vuelta matura. Oye, ma. Fuera. Oye, ma. Hostia. Buah. Hildik. Akabo. Eraldatu baino lehen hilbar nun. Buah. Hoi bitxo zarra. Ai, ama. Venga, hasieratik. Claro, eta subir de nivel 0. Bueno, errekuperatu behar dugu. Biden utzitakoa, berrurraino iristen nahi zen hilo gabe. Guztago kontu bat izango da. Demonioak hemen jarraitzen du. Korrika pasatzen man. Eskeilingo naz berriz. Venga, ba. Acabo. Bueno, venga, hasten ya zerotik. Vale, pues ya tenemos el nuevo Witcher. Gato pixkot. Vale. Goazen indar berritzea, deskantzatzea. Venga. Ilunaia da jokua etzait gustatzen. Hain ilunatea. Saiatu naiz, eman dio, eta bergeo YouTube nola ikusten duen. Saiatu naiz argi gehiago emate, baina... Kendu, ospa. Wow. Venga, guazen. Baina azkarra hildet da. Ai, ama. Bengoan ez da eraldatu. Niño yokai? ¿Qué hace aquí? Bueno, azul al galdetu. No puedes llevar más de este objeto. Munición de mosquete. Bueno, ala va. A ver.
Ondo etorriko zanoain, santuario bat, hola, ez dut uste? Gaiztu entzut ditut. Bale, bain gaine ikuste eta ez ditu dala elixirrak. Aceptar, elixir, quitarres, jantzi nahi dut, establecer como atajo. Bale, eta etxeita hartzen. Órale. Nondik azaldu da, bai? Bueno. Bazen barrura. Esos monstruos ya han llegado tan lejos, no podemos permitir que nadie ponga un pie en ese lugar. Pues, es que verando. A ver. Esta horda me han llevado. Me han llevado, así que... Eskerrak naukala hemen lagunan boteria, espirituana. Baina ongi etorriko zigun santuario bat, mesedez. Parece que la puerta está cerrada. Joder. Bueno, va a pasar. Ez dituzten gehiago eramaten. Hemendik jarraitu dezaket. Parece que la puerta está cerrada baita. Bueno, va. Pareta, pareta. Ara, igeltxo bat. Hemendik naiz lehen etorri ez dena igual eritu zaitera ara. Ai, naustua.
Eta... nondik egiate disparatzen? Horgoitik. Karo, baina ez dakat zerrekin. A ber... Eta gainea, ez da gizergatik zituzten... Oain? Ba ez. Baina, ba. Bestat hartukoet. Zagiz ratik ez egan usten atajoan izaten. Fin. Ondo. Ez nuen erabili behar elixirra. Baina, bueno. Bentsat jailtzen dabe, hemen hasten geha. Eta subir de nivel, bai mesedez. Venga, va. Cuerpo. Bai, bizitza gehiago. Bat bakarrik usten dit, bizitza. Bai, ez? Resistentzia. Bizitza egokat. Venga, va. Ba, eske... Eskatzitu 2500 gutxigatik, Gutxigatik hacer ofrenda, invocar visitantes, recibir bendición. A ver... Aumenta el índice de aparición de armas en un 7%, da armadura en daukagu jarraita, aumenta el índice de aparición de materiales... Hau jarrikot. Utziko dut... Hoxe da utziko dut. Espiritu guardian bezala. Hemendik etorri geha. Oizko etxetik disparatu digute. Har, gauza bat ingo, bera, a ver. Vale, obvia. Beste aquí recuperatzen dugu, baina, bueno. Contra el agua. Vale, pues hau sartuket. A ver... Eta hemen badirudi arma berriak ditugula. A ver... Txigatana... ez. Eskerrik asko. Bale, eta hemen egin nahi nun... Cañón de mano... Arkoa jarri... Da, iristen da. Pailoz. Ez dakit horra nondik joan gaitzezken. Ez dakit nondik joan gaitzezken horra. Bale, gaizto gio dauden. Ez fiatzen ezertaz. お地蔵様、私たちをこの地をお守りください。どうか。Niola izutu ez hitzein, bastante dakatetan neburuakin, bale, hor demonio bat, galanta gaina. Ara, igeltxo bat. Bale, nahi pareta.
Bale, horrentza momentuz ez noa. Así que honea gure egoko naiz, a ver. Vale. Ospa, ospa. Ospa. Gutxi gatu zaieta. Ara. Que librada. Ara, beste geltxo bat. Venga, txiki etxea. Bara, zuen permisuakien momentu baten berriz santuariara jungo naiz, ze oso gutxi falta zitzaidan. Birea topatzen bait. Oso gutxi falta zitzaidan zerbait nivelez igoal izateko, orduan hil baino lehen, dana aldu baino lehen. Igo ingo dut berriz hilbarko dut demonia, baina, bueno, bes, jazta, 2700. A ber, ze hobetzen dugu, resistentzia, dudik gabe. Ara, no. Vale. Eta, online, gero, hacer ofrenda es invocar visitantes, recibir bendición y geltxo gehiago ditugu, así que, a ver, guazen ikustea. Vale, en armaduras, aparición de armas. Ez dakit utzi, hau armadurak emate ditula edo hau materialak emate ditula. Ala tinguet. Ara armadura txulon bat edo botatzen dugu norbaitek. A ber. Da, bazen berriz, hemen goian demonilla izango dugu berriz. Así que, venga, bazen bere bila. Hain despistatuta dela. Ospa. Bale, indartu. Berriz. Nabaitzen da mejoratu ditugula gauzak, Goatu leno aurreagoko edo lehena ozen den demonioak nolako zitzen nintzen, batez ere bigarrena. Bale. Zen gauzak hartzea. Eta, bueno, hemen difungo naiz, ehatzen topatzen dugu. ¡Sorpresa! Vale. Vale. Hor demonio bat dago. Hor demonio daukagu. Venga, ba. Venga, man. Vale, espera gure lagun espiritua. Joder, norbaitek disparatzen nahi dugu. A ver. Joder, ez dakat atajoan jarrita. Daili naiz. Joder.
Da hili naiz. Bai lagunak hili naiz, eta ez dakiz agatik ez dakadan atajoan jarrita. Baitek asmartzen badu nola jarri, establecer koma atajo ekisari ematen diot, eta ez zaita agertzen, eta ez dakiz zergatik. Ez dut hau nahi. A ver, equipo. ¿Ves? Hortxe dago, ba? A ver, usar, atrás, cursor, ta. Gartzen bade, berdinetan gaude. Bera, baina eta zeta. Bueno, guazen berriz. Fallo txoro bat izan da. Igual sorte pixkotekin demonilloa ja ez da agertuko. Espero dugu ez da agertzea, ze orain ez dakagu espirituan laguntza. Vale, rekuperatu, estamina, eman. Ara. Vale. Hemen ez dago ezer lehen ez dut bolta guztia eman? Ez. Hemen laguntxo bat genuen. Hemen jarraitzen du. Bala. Eta lehenokoa goitik, non baitetik esperatzen zigun da. Baina goitik nondeko hila da hon. Gaitza ditu hartzeko. Bueno, hemen hil naiz, Fuerte! Ez zaigu demonio berriz agertu. Rarararara. Uste duen ditzen itzala. Vale, nuna agertu naiz? Bai, badakin nuna agertu naizen. Badakin nuna agertu naizen, hemen dikutegia, hoi da. Santuariora, eta berrezungo naizaruntza ba. Zergoian zerbait utzi dugu. Eroi baino lehen, da... Ea zer da? Hemengoak disparatzen zigun lan. El señor Ieyasu construyó este templo, pero ahora está en ruinas. Oh, tienes la llave del templo Seiryuji. Su pobre esposa seguramente está muy triste, ¿bai? Biziri bat nada. Hemendik botako naiz. Ara, txon. Coger. Ez dakit santuarion... ez. Total, bitzitza tope daukat. Eta gero berriz gaiztu guztik agertuko zaizkit, gaula lasaio ibiliko naiz. Ara. Bueno, hain pentsatzutela... Karo, hemen atzeko kateako zaizkit berdin. Baina, bueno. Ez dakit... nivela igotzeko izango dudan, 2500 da... Eta mazazpi... Uste dut 2000 eskatzen zizkiala. A ver... Subir de nivel.
2600. Gutxigatik. Bueno, gauza tingo dut. Hemen gailko dut berriz. Ararararara. Jesus. Ondakara faltatzen hiltzea. Eta envenenatuta nago. Beraz, santuarira jongo naiz, nik pentsatzen dut. Iristen ba naiz. Honek sendatuko diala, ez? Bai. Bale, subir de nivel. Oain bai. 2800 ditugu eta 2600 behar ditugu. A ber. Indarra hobetuko dut. Dudik gabe. Da, venga, ba. Berrez denunga, bain, kontuz. Señalizatu ingo dut, zelen, ez nukan señalizatuta eta hoi izan da erroria. Berrez hemen natu dut, ez. Agora, nondik handa birea, nondik. A ber. Wow, hor da un buen eskanti hori. A ber, eraldatu baino lan. Bale, bazauden gehiago. Ez dituzten, hartzen. Eta guain. Kontuz hemen beste bat zagoen. Zut geho jarraitzea nahi. Eta mengo demonio jazto, ez? Bala. Eta, hau, ireki dezakegu. Bale, bai. Ondo. Vale. A ver, ze hartu dugu. A ver, ze arma berri ditugun lanza. Ez. Naunakin kustora. Gauza jaude? A ver. Hau, ezer. Vale. A ver, barria daukagu hau. Defensa igotzen dugu, baino. Bale, hau gai, jantziko dugu. Hau. Venga, ba. Venga. Oain hau jantziko eta. Pentsa pixkote gotzen dugu. A ver. Eske depende ze gauza batzuko beha dia eta beste batzuko kerrabak. Venga, jarkoet. Ba, hola xe. Ba, guazen berriz. Guazen manaiz bidean ondizan. Bale, mendik. Ai, txuin. Hemen, dik ez zaun beste ate bat. Hau bireki daiteke? Bale. Wow. Txura txarra dauka honek. Hor demonio bat. Ara. Bazkantia. Joder, zagaizki, honekin.
azkenean txotxolo batek akatuko no? Vale. Vale, indarra erabiliko dugu. Zatea zait, beste txotxolo bat, vale? Eman. Zorri honea, ez dut hauzko goikoa esnatzia nahi. Eman. Una. Ezkarra gondon dugu eskerrak. Vale, eta orduan erabiliko den nire espiritual laguntza, baina. Venga, va. Maiozu. Ondo. Ez dakit hemen sartu beharko nien. Kaldera ona, ze aurkitu dezakegu hemen. Baina ez dakat espiritual laguntza. Cinematika. Ayama. Buah, ze pinta txarra. Jefazo. Bueno, hilingo naiz, baino saiatu beharko gea. Venga, lortu dezakeguta. Ai, ama! Hitxusi mortala da gaina! Venga, ba. Ospa. Buah. Eman indik. Ba, nik hau ez dakatzen. Ez da brometan be. Bueno, lehenengo saiakera. Lehentzat espirituai erabilita geneukan, así que, bueno, ez da asko igaldu ez. Bere bila, marko dugu berriz. Bani hemen iluntasunen galduta naiz, Hemendik. Hemen azkalta daukagu. Paso zutaz. Ararara, atierundo. Bala. Venga. Wow, justu iritsia. Wow, mendola ya. Corre. Corre. Ara, ya rapatu ez. Buah, eskenikatu dela ez. Acabo. Hilda. Bueno, gure espiritua bentsat berreskuratu dugu. Venga, a ver. Venga, corrí. Corre. Ay, mamá. Venga, Manuel. Espada. Lingüit.
Errekuperatu. Llama. Ara, maldit. Buah, plasta tiene. Buah, acabo. Da nire espiritua bertan gatu da gaina, nire launa. Gozen berriz. Nik hau ez pasatzen. Jefazo, imposiblea netzako, lagunak. Hemen beti galdute naiz. Korri. Atzea behitu gabe. Atzetik jarraitzen ditut. Entzuteitu jarraitzen aurikularretatik. Onda, Buah. Hemen, hartu. Entzat errekuperatu du batxeria. Bueno, entzat gure aixeria errekuperatu du. Baina, hilingea. Eskeztu denboa ematen ezertako. Baina ezertako, Korrik hasten gira. Insensatos. Joazen. A ver. Es que ya se va a pillar el tiempo ya. Acabo. Oin dena galdu dugu. Bueno, aruntza segi aurretik. Hemen uste dut, jake bosak hilite egiten, jefezilok, benda berriz, jefazok. Eta, nire laguna tope daukadanez. Hemengo demonian aurka saiatuko gara, bat? Pero bueno. Ondo. Eta uste beste bat daola. Hola horren, ez? Baina bueno, itxein, Mazen temploa berriz. Mesedez. Barritzera, pixkot. Bizardiak. Eta gozen ikustea, horren barruan ze dakarnu. Kofre bat. Beste kofre bat. Ara, sustua. Joder. Wow. M'han dit susto bat.
Venga, guazen ba. Atzea. Sendatu. Eski ez ziot ezer kentzen. Ezer. Qué librada. Sendatu. Gehien horrekatu dit. Ez dakat sendatzeko, jazta hildan hau. Nahi zortik pasatzen, erdiak entzen diot, baina gehi ez. Bale, hartu dut, eskatu nahiz. Buah. Eskototzen. Buah, gaizki. Atzea. Azkin agrapatzeit, Recuperatu pixkot. Buah, manipit. Rarararara. Oh, Dios mío.
escape. Mesedez, gutxi gehatzen zaiota. Gutxigatik. Gutxigatik, oso gutxigatik. Mundo. Vale, venga. Joder. Es de tuguro ya, me cago en la puta. Venga, va. Atzea.
pasatu. Gaizki. Buah, gutxigatik. Venga ba, oin bai. Gutxi faltatzen zaio eta azkenekotan. No, duntza izahotzen. Vale, atzea. Oh! Buah, nekatu ganoz. Wow. Atzea. Yapa, selatu. Wow. Venga, oengun bai, Oh, guztia. Wow, azkenean. Ai, ama. Izerdi patxetan. Wow. Bera, eta elixir bat sobratu digo. Ai, ama. Uf. Kostata, asko kostata. Poseído por Gyokuto... ez dide moman irakurtzeko. Ai, ama, kostaigu, Etzen berrixa. Nahi bainaz jarri berriz batallako musika, Ai, kostadanakin garaitzia, baina bueno, jasta. Vale, misión completada. Los lirios han desaparecido y con ellos la nube tóxica. Parece que tanto esos yokai como los lirios son fruto del tremendo rencor hacia Tokugawa Ieyasu. Jesús, izenak. Ahora sé que Ieyasu es un hombre capaz de abandonar a su familia sin mostrar reparo. Me pregunto qué más cosas será. Uf. Bueno, pues hausi izan da nion azken demoa. Gustatu baldin bazaizu eta ni bezain beste sufritu baldin baduzu eman like.
Suskribitu ez bazea kanalea eta gustoko baldin badezu, suskribitu, bideo gehiago ikusten jarraitzeko. Ezer komentatu nahi badezue bakizue, azpin, komentaiotanin. Eta beste baten ikusten geha, mila esker horregoteatik. Aio!